Oh boy, what? Horrek bai. Bitu hemen, etorri. Bitu hemen, bitu. Horrek bai. Horrek bai. Bitu. Oi, batan gehiago, bitu hemen dana, dana jositxe. Dana jositxe. Horre bai, Txan, hau dana. Aloki grabeu? Bai. Aloztu zu batu? Bitu. Bai, beniko, jarri. Ebatu mesedez. Bitu. Hostia, ¿qué pasa? Cerro. Horrek bai. Hau bai, Ala, ez? Hemen, bitu hemen. Bitu jaman gehiago, txan. Hemen dugun sondibi, Bitu hemen. Bai. Horrek izioak lehenengo. Atzera, handauz gehiago, Atxin gehiago. Azena. Bai. Bitu hau. Bitu honek, Bitu honek. Uah. Hostia. Erre, chaval, horrek bai, Hostia. Horrek bai. Da hemen gehiago, Ah? Bitu, Ah, bai. Han bebete be. Bai. Bitu, Joder. Bitu. Hemen, Andoni. Hemen dauz beste bost, edo. Increíble. Bitu barrabetan. Bitu hemen, Eta hor beste bat daude bai. Eta hor txan behien, Ah, hor da hiru. Desde bi. Hiru. Hiru bai. Joder. Lau. Bost. Bitu. Joder. Uatxa. Bitu hau. Itxi hau, gorri eri sakatu. Bai. Hemen beste bat. Eta. Beste bat, hemen? Bai, itxi bat. Apurtu da. Sarri.